zehatzak dira. Hortarako hartu dugu hasiera puntutzat iztuetak 19. mende hasieran ateatako euskal dantza gogon, Gipuzkoako dantza gogongarriak liburua, eta bertatik hainbat doinu hartu ditugu. Eta bertatik abiatuta egin duguna da divertitu eta eraldatu. Proiektu hau uztartu dugu esango nuke nahiko lagun artean, ez? Jagoba eta biok lagun geran bezala, ba, gure lagun Joana Ortegari komentatu genion, ba, pianoan bere sorkuntza bat eta moldaketa bat grabazitzan. Eta gero bestetik baita, ba, luxuzko bi abeslari izan ditu, bat Ainara Ortega eta bestea Einaute Lorrieta. Eta azkenik Iban Casado txelista ere izan dugu. Plazara, nerekin dantzara, oraindik gauzada, ikusiko da zein atsegina.